Izuntzatera ion bada, lekitxo zuari esker da. Benetan, danari eskerrak nahiotara zemon. Zer nolako altxorra daukagu zan hemen. Atxurra eta armintzeko altxorrak importanteak dira. Topa dirazen astarnak diraz momentuz kristosteko bigarren mendekuak. Ez, beti da ez. Ez, beti da ez. Errespeta ditzagun beti ondokoaren nortasuna eta izaera. Eta urrezko antzarra zain.